Itziar Gandarias, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Ondo. Itziar, iruditzen bazaizu abia puntu bezala jarriko dugu nori egin zaizkion zein izan den galdekatua, eta zuen unibertsitateko 3 graduko 111 ikasle emakumezkok erantzun diote inkesta honi, ezta? Bai, esan beharra dago bada innovazio proiektu bat, egin dugu elkarrekin Deustuko Unibertsitatea eta San Ignazioko modulo psikosoziala, bai? Eta proiektua zen autodefentsa feminista txertatzea 3 irakasgaietan. Orduan, proiektu hori egiteko lehenengoz egin genuen galdetegi bat, galdetegi horietan mitoen inguru galdetu genituen, eta gero bazegoen atal bat eraso sexisten esperientziaren inguru. Itziar, pixkanaka datuak aipatzen ikusten eta aipatzen joango gara, eta lehen datu batekin hasiko naiz, ondorio nagusietako bat hau delako. Sexu erasoa jasan duten neska gazteen 80% baino gehiagok esan dute, lehen aipatu dugun bezala, errudun sentitu direla. Bai, horrela izan da, bai. Ikusten dugunez, no? Ia 57,3 onartu du sexu eraso bat pairatu duela, eta horietatik 83 konkretuki esaten du, errudun sentitu zuela, bai. Egia da, hor bai ikusten dugu nola oraindik eta gero, ez dakit aipatuko dugun beste datuekin, normalean emakume asko ez dute kontatzen, bai, eraso sexista hori, eta gu lotzen dugu errudantasun sentimendu hori, zailtasunak jartzen ditu, kontatzeko, batez ere konfiantzako espazio batean. Datuek erakusten dute oraindik harremanetako mugak ez daudela garbi markatuta, Itziar, oraindik ere emakumeak beti baietz esan behar duela uste da? Bai, nik uste, badaukagu hor talkan, diskurtso edo alde batetik emakumeak ahalduntze prozesuan bagaude, baina beste alde batetik argi eta garbi dago limite o mugak jartzen ditugunean, hori ere bai penalizatzen da, edo borde bat zara, esatzen duzunen ezetz, orduan nik uste oraindik rol pasibo hori emakumean goraipatzen da, eta bai, ikusten dugu zailtasunak. Orduan, bai nik uste aurrera pausuak ematen ari dira, eta hori ere garrantzitsua da, baina beste alde batetik, kostatzen ari da ere bai, genero sozializazio horietan, mito asko apurtzea. Itziar, beste datu bat ere aipatuko dugu, 10 emakumezkotatik 8 adierazi dute sexu erasoaren esperientziak eragina izan duela epe ertain eta luzera beren eguneroko bizitzan. Gainera oso okerrez bagaude, zu psikologa ere bazara, ez da, Itziar? Bai, gu egin genuen galderak oso zehatzak, eta gustatuko litzaiguke datu hauek gero analizatzea. Baina hau egia da, sakontzekoa da, ikusten dugu, lotutare egon daiteke ez dutela, ia erdia ez duela kontatu, baina bai ikusten dugu, inpaktua izan duela, gainera esaten genuen, epe ertain eta luze batera. Orduan, behar dugu baliabide asko, ze ikusten dugunez, isiltasunean eramaten da, eta bere eguneroko bizitzan inpaktu eragina du, bai, igual beste sexu harremanetan, sexu afektibo harremanetan, bai bere, nola ze inpaktua izan duen, bere identitatean, autoestiman, autopertzepzioan, hor badago asko ikertzeko edo sakontzeko. Eta esan diguzu, Itziar, erasoak ez direla gertatzen gehienetan behintzat ez ezagunen erasoak edo ez ezagunen artekoak ez direla izaten gehiengoak konfiantzazko giroetan, konfiantzazko eremu hurbiloietan gertatzen direla, Anak ere esan digu, ezta? Etxean gertatzen dira asko, lagun artean gertatzen dira asko.
Bai, zuek egon zarete ezta, hitz egiten, badakigu beste ikerketak esaten duen arabera, eraso gehienak ez dira gertatzen kalean eta ez ezagunak, baizik eta gertukoak, lagunen lagunak, familiakoak, no? Oraindik, bueno, emakumeentzako etxea, no? Ez da espazio seguru bat. Eta badakigu, eraso sexisten gehienak etxe barruan, no? Eremu pribatuetan egiten dela, eta gertu, no? Jende oso gertu sentitzen den jendetatik. Orduan, bueno, baina oraindik dago mito hori, no? Ez ezagun bat dela, kalean zaudenean, eta hori ere bai apurtu behar da, eta lehen ere bai aipatu da, horregatik da hain zaila ez identifikatzea, agian bai, askotan eraso asko normalizatu da ditugu, baizik ere, bueno, kontatzea, salatzea, eta, bueno, ez sentitzia errudun, ez da? Itziar, beste ondorio bat ere aipatuko dugu, beste zenbaki batzuk, 78%k dio ez dakiela ze baliabidetara jo sexu erasoren bat jasanez gero, eta hori ere oso kezkagarria da. Bai, kezkagarria. Hau ere bai nahi dugu sakonago aztertu, ze ikusten dugunez informazio pilo bat dugu, baliabide asko daude, baina kasu honetan emakume gazteek ez dakite nora jun, no? Zehazki nora jun, eraso sexista bat jaso ondoren. Alde batetik bai gero kualitatiboan egin ziren elkarrizketa batzuk, batez ere autodefentsa feministan parte hartu zuten gazte batzuei, eta esaten zuten instituzio eta errekurtso asko oso urrudunetik ikusten dutela, ez dutela ematen konfiantza hurbiltzeko. Orduan, nik ustete horregatik gertuko sareak indartu behar dira, emakumeen arteko gertuko sareak, eta horretan pentsatzen ari gara proiektu hau, adibidez, unibertsitate bezala, erantzukizun bat zenolako tresnak eta baliabideak jartzea, edo bitartekoak, ezta? Kasu honetan emakume gazteek sentitzeko, badaude sareak edo lekuak, babestuta sentitzeko, kontatzeko, eta batez ere, babesa jasotzeko. Itziar, zer ari da gertatzen? Zer ari zaigu gertatzen? Erasoak gero eta gehiago dira, eta erasotzaileak gero eta gazteagoak dira. Bai, nik ez dakite, uste dute komplejua da analizia, nik esango nuke hemen daukagu gaur egun, egia da emakumeok hasi garela identifikatzen gehiago, bai, eta hasi garela salatzen gehiago, edo behintzat, badakigu hori kontatzen gehiago, hori egia da. Nik ez nuke esango lehen gutxiago zeundela, baizik eta nik ez dut orain emakumeok hasi garela kontatzen eta salatzen. Eta nik esango nuke, feminismoaren aurrerapenak ikusten ari gara, bai kalean, bai instituzioetan, hori talka egiten du maskulinitate hegemoniko batekin, ez dela mugitu. Maskulinitate hegemoniko hori ez dugu desaidaiki, ikusten dugu nolako maskulinitate goraipaitzen da publizitatetan, pornografian, baina genero sozializazioan ere. Orduan, hor badaukagu, erronka handi bat. Nik ustete emakumeok bai badaukagu, eta egiten ari gara aurrera pausu handiak, baina hor daukagu beste eremu handi bat, eta beste erronka handi bat maskulinitate hegemonikoari dagokionez. Itziar, azkeneko datu batekin amaitu nahiko genuke, ikasleen ia 75% erantzun du autodefentsa feminista unibertsitateko kurrikulumean sartzea beharrezkoa dela. Bai, guretzako hau bazen galdera garrantzitsua, batez ere, gure proiektua, zenolako inpaktua eta ikusten bazuten haiek garrantzitsua zela, eta oso pozik gaude. Batez ere ikusten dugulako unibertsitatea, ez dela bakarrik espazio bat akademikoa, ez da bakarrik, hor joaten zarela eduki akademikoak ikastera, baizik eta uste dute gizarteratzeko eta leku oso garrantzitsua da,
urte asko pasatzen dira ikasleak hor, denbora asko, eta bueno, baita ere ikusten dugu, ez bakarrik bada eduki teorikoak ikusteko, baizik eta kasu honetan eduki praktikoak. Eta esaten dugunean, feminismoare bai, iritsi dela instituzioetara, nik uste dut modu bat izan daiteke, autodefentsa feminista ere bai txertatzea, proiektu hau izan den bezala, hiru irakasgaietan.